Sortuko dugu ariketa berri bat Babelion pluginarekin, edo gehigarriarekin. Horretarako jarduera zerrendan ikusiko dugu agertzen dela Babelion jarduera berri bat. Hori aukeratu ondoren, izango dugu aukera bideo ariketaren izena jartzeko, bideo ariketaren deskribapena, eta baita noiztik dagoen irekita edo noiz ireki nahi dugun ariketa hau eta noiz arte. Gero baita ere, garrantzitsuena agian esan behar dugu ea zein dan landu nahi dugun bideo ariketa. Kasu honetan, energia aurrezteko gomendioak eman nahi ditugunez, hori aukeratuko dugu. Baita ere, ebaluazio irizpideak edo ebaluaketarako irizpideak ere jarri daitezke. Eta behin hori egin ondoren, listo, gorde, eta orain ikusiko dugu erabiltzaileak nola ikusten duen ariketa berri hori. Kasu honetan, ikastaro honetan, ni aldi berean irakasle gisa sartu naiz, eta baita orain ikasle gisa ere badut kontu bat, Ordan, bideo ariketa irakasleak sortuko du eta ikasleak berriz erantzungo dio, Orain ikaslea sartzen bada energia aurrezteko aholkuak izeneko ariketan, ikusiko du daukala horrelako botoi bat bere bideo erantzuna emateko. Probatuko dugu. Orduan hemen prestatu duguna izan da oso testu erreza, energia aurrezteko aholkuak ematea eskatzen diogu ikasleari. Horretarako hasieran ematen dizkiogu zenbait azalpen, ingurugia zaintzeko beharrezko neurriak hartu behar ditugula eta gomendioak eman behar dituela erabiltzaileak. Eta hori hasten da lehenengo minututik aurrera. Minutu bat izango du ikasleak horri buruz hitz egiteko. Horren izango ditu argazki laguntzaile batzuk, irakasleak prestatutakoak, adibidez, bombilla, kontsumoen baxuko bombilak agertzen dira hemen, eta bestearekiko konparaketa bat egitea gomendagarri izango litzateke. Hemen izango litzateke berziklapena egin behar dela, berziklatu behar ditugula gauzak, eta horretako baitugula hainbat ontzi, eta batean bota daitezkeela boteiak, beste batzutan pilak, eta gero honen inguruan ere hitz egin dezakegu, adibidez neguan igual gehiegi pizten dugulako berogailua, eta hori murriztu egin beharko genukeela nolabait, eta horren inguruan hitz egin behar du ikasleak. Horretarako ikaslea kasu honetan hartu behar du bere rola, ikaslearen rola. Kasu honetan bideoa euskaraz dagoenez eta euskararako bakarrik prestatu denez, hemen ez dugu hizkuntza aukeratuko, berez bakarra dago. Eta hemen aukeratu daiteke mikrofonoarekin edo webkamerarekin grabatzea. Webkamerarekin grabatzen badugu baita ere, proba egiteko, gero Start Recording botoian sakatu ondoren, hemen agertuko zaigu aldi berean bideo ariketa ezkerraldean, eta eskubialdean ikaslearen grabaketa. Gero beste puntu interesgarri bat izango litzateke gezi gorri hau, Gezi gorri honek esango digu ea noiz dan gure txanda hitz egiteko. Hasieran irakurri egingo dugu, irakasleak sartu duena, eta momentu batetik aurrera, gezi gorriak esango digu, orain zure txanda da hitz egin dezakezu, Orain, adibidez, orain hitz egin dezaket eta kontatu dezaket zer iruditzen zaidan, lehen esan dakoa, bombilla, kontsumo baxuko bombillak, konparatuko dituzke gaur egun saltzen diren energiaren aldetik oso eraginkorrak diren bombillekin, konparatuko dituzke,
Gero hitz egingo nuke beste honi buruz, ez, berziklapenari buruz, askotan igual botatzen dugula gure zabor guztia poltsa bakar batera, eta komenigarria izango litzateke energia aurrezteko gehiago berziklatzea. Eta bukatzeko baita ere lehen adibidean esandakoa, ez, neguan gehiegi jartzen dugula berogailua, eta agian gomendagarria izango litzatekeela gutxiago piztea eta beste modu batera berotzea etxea edo jertxe gehiago jartzea, ez? Bueno, orain, bukatu da bideo ariketa, nahi baldin badugu ikus dezakegu ea nola gelditu den. Hasieran, bueno, ez da ezer entzungo, baina momentu batetik aurrera bai, entzungo dugu gure ahotsa. Bueno, behin grabatu ondoren argitaratu dezakegu, itxarongo dugu apur bat, vale? Eta ariketa behin grabatu ostean, administratzailea, hobeto esan da, irakasleak nahi baldin badu, ikus dezake ea zer egin dugun, zer nolako ariketak egin ditugun, eta hori ebaluatu, ez? Hemen sartzen bagara, oraintxe bertan egindakoa, ikusiko dugu eta entzungo du zer egin dudan. Eta horren arabera nota bat jarri dezake irakasleak, bai? Hemen berriz ikusteko entzuteko aukera dauka, baina hemen zuzenean ja nota bat jarri dezake beste ariketa motetan gertatzen den bezala, ez? Hemen izartxoak ere jarri daitezke, nahi izan ezkero, ez bakarrik testua. Hausaz aukeratuko dut. Eta hemen nahi baldin badu, iruzkin bat. Testu iruzkin bat, bai? Eta listo, horretan datza, gordetzen baditu aldaketak, automatikoki nota jarrita ikusiko du ikasleak, eta baita ere balaketarako erabili diren irizpideen araberako notak.